Urretxuk 6.919 biztanle ditu, eta poblazio zahartu bat ere bai. Azken hamarkadako joeran, garbi ikusten da geroz eta pertsona zaharragoek osatzen dutela Urretxuko biztanleria. Horietatik erdia, erretirora iritsiko da hamarkada gutxian, eta ez dago nahiko jaiotza horien tokia ordezkatzeko. Alde handiarekin ezpada ere, 55 urtera arte gizonak dira gehiago Urretxun. Hortik aurrera, emakumeak dira gehiago. Horri lotuta, Gipuzkoako datuekin alderatuz, Urola Garaiak populazio zaharragoa du. Eta menpekotasun egoerei erreparatuta, beste norbaiten eguneroko laguntza behar duten pertsona kopurua, Gipuzkoan baino altuagoa da Urola Garaian. Dependentzia maila ere igo egiten delarik. Amatasun indizea ere Gipuzkoakoa baino altuagoa da Urola Garaian. Honek adierazten du populazioaren bilakaera handiagoa izango dela datozen urteotan. Azkenik, demografia datuekin amaitzeko, Urola Garaian populazioaren 0,19 da Espainiar estatutik kanpo jaiotakoa. Gipuzkoan, zifra hori 0,36 da. Urretxu eta oro har Urola Garaia eskualdea tradizio industrial handiko guneak dira. Sektore guztiak kontuan hartzen baditugu, industria sektoreak eskualdean sortutako balio erantsi gordina aipagarria da enplegu sorkuntzan. 2006-2010 urteen artean, industriak izandako gainbehererekin sortutako zerbitzu sektorea asko hazi da Urretxun. Baina beti ere, industria sektorearen bilakaerari oso lotuta jarraitu du. Urretxuko langabezia tasa Gipuzkoako bataz bestekoaren azpitik egonda azken 15 urteetan. 2009 urtetik ordea, joera aldatu egin zen. Oraindik orain, Gipuzkoako bataz bestekoaren azpitik kokatzen dira eskualdeko eta Urretxuko langabezia tasa. Langabetuen 10tik 7, gainera, ez dauka formakuntza zehatzik lanpostu zehatz baterako. Derrigorrezko hezkuntzako ikasketak soilik dituelako. Langabetuen ikasketa maila oso esanguratsua da Urola Garaian. Gipuzkoa guztiko formazio mailarik baxuenetakoa baita. Emakumeen formazio maila eta titulatuena Gipuzkoako media baino apur bat altuagoak dira. Lanean ari den populazio aktiboaren 30,65 baino ez du Urola Garaian lan egiten. Lan kontratu motari edo enplegu kalitateari begiratuz gero, bilakaerak argi uzten du lan mugagabeak desagertzen ari dela, eta bilakaerak jarraitzen badu, kontratu mugagabeak desagertzetik gertu egongo direla. Errenta pertsonalari dagokionez, Gipuzkoako bataz bestekoaren pareko dago Urretxu, baita familia errentan ere. Renta garantia ingresos delakoaren eskatzaileen kopurua handitzen doa adierazlea da. 2013an 101 eskatzailetatik 119 pasagara Urretxun. Gipuzkoan ere gorantz doa eskatzaileen kopurua. Euskal Herriko 300.000 pertsona pobrezian edo bertan erortzeko arriskuan daude. Bazterketa arriskua eta desberdintasun sozialak areagotuz.